Kaixo berria zale, 7. eguna ere egin du 21. korrikak. Araban ibili ginen atzo eta gaur goizean Bizkaira egin du jauzi lasterketak. Aiaraldetik Barrena sartu da Bizkaira. Galdakaon ikusten duzue ume mordoa korrikaren lekukoari heltzeko prest. Gaur ume asko ikusi dugu, herri handiak igaro ditu korrikak. Besteak beste Uribe kostatik, Txorierritik igaro da. Eskola ume ugari errepide bazterrean, beren lekuko txikiak ere eskutan hartuta. Ikus dezagun, Txakur Gorrieko lagunek zer mugarri ekarri diguten gaur. Errekak ere ez darama ur kantitate bera bere ibilbideko puntu guztietan. Orain oparo dator, ibilgua gainezka, eta orain urezko ari fin bat da harrikoskorren artetik doana. Baina beti daki zein den norabidea, noraino iritsi nahi duen. Badira kilometro batzuk kostata betetzen direnak. Errepide zati bakartiak, aurpegi okerrak espaloietan. Baina hoiek ere geroz eta gutxiago dira. Oraindik urak berdintzeko asko falta den arren, badoazelako handitzen lehen ari finak ziren errekastoak. Ur berbera da Tuteratik, Gernikatik edo Azparnetik igarotzen dena. Urak ezin dira mugatu. Garai batean Irunetik Hendaiara igarotzerakoan, kontrolik egiten ez zitzaien egun bakarra izaten zen korrika pasatzen zena. Pentsa zenbateraino garen gai mugak austeko. Zenbateraino izan gaitezkeen ur laster, ur jauzi. Igatu dezagun kartografia berri bat. Eskola umeak bai, baina eskola umeez gain gazte ugari ari gara ikusten 21. korrikan, eta hain zuzen ere gaur gazteei heldu nahi diegu. Arratsaldean kilometro berezi bat izan da Plentzian, Bizkaian osatu berri dute gazte euskaltzaleen talde bat, eta haietako bi partaiderekin izan gara taldea zergatik osatu duten eta zer asmo dituzten jakiteko. Bueno, ba, egia esan taldea edo dinamika bera, badauka bere jatorria edo bere lengo kimua Barainainen, Gazteraiki topaketetan, hor landu ziren gazte mugimenduan pues beharrak edo nolabaiteko kezka sortu al zituzten zenbait hildo, eta horietako bat euskara izan zen, eta ba, bueno, hor 80 egun gazte inguru bildu ziren euskararen bueltan, pues eztabaidatzera. Eta pues gero hortik atera zen taldetxoa ikusita ere Euskal Herri mailan pues baseudela nahiko zailtasun biltzeko eta martxan jartzeko dinamika konkretu bat zabala guk ikusita pues Bizkaian basegoela potentzial bat eta inplikatzeko jende asko erabaki genuen pues Bizkaia mailan dinamika bat sortzea apur bat topaketei begira horregatik topa gaitezen pues euskararen aferari apur bat heltzeko. Talde bat osatzea baino guk topaketetatik atera ziren ondorioen artean pues jendeak eta gehien bat ikusi genuen talde bat osatzea baino nahi genuela mugimendu bat edo bueno, osa, jendeak ikusten zuen gehiago mugimendu bat talde finko bat izatea baino non pues erabakiak hartzen ziren goitik eta pues hor apur bat bazegoela ikuspegi hori, ez, mugimendua sortu behar genuela eta bakoitzak bere gazta asanbladatik edo bere herriko euskara taldetik burutu behar zituela dinamikak pues, mugimendu horrekin bat egiten zutenak edo txapel horren azpian. Eta pues, gazte kilometroa hartzearena izan zen ere topaketetan atera zen ideietako bat eta ikusten ari gara orain ere korrikaren aitzakia edo aprobetzatu da beste herri eta herrialde batzuetan hartu dela ere kilometroa, pues atzo Azparren hartu zuten, gaur Nupen eta korrika mailan ere Gasteizen hartuko dut, osea, beraz euskaltzaletasunaren edo gazte euskaltzaleen zera hori badoala bere bidea egiten eta korrikaren baitan hartu direla kilometro gehiago ere.
Gu ez, holan batu ginen, euskararen inguruan hitz egiten, eta burrat zentro bezala hartuta gazteria, ulertuta bazela guk interpelatzeko genaukan sujeto printzipala. Eta horra atera genuen ondorio nagusia zen, euskarak oraintxe bertan ez ditu betetzen, hizkuntza batek bete behar dituen funtzioak, bere erabilpena era natural baten eta eradun baten emateko. Ez gazte mailan, ez gizarte osoan, baina gazte mailan zentratuta oso argia da, ezin dugula euskaraz ikasi. Pediatrak ez gaituela euskaraz hartatzen, ez eta gero gure familia medikuak, ezin dugula prozesu judizial bat aurrera eraman euskara hutsean, ezin dugula adibidez Bilbon euskaraz kafe bat eskatu, talka linguistiko bat sortu gabe. Orduan, euskarak oraintxe bertan hizkuntz bezala ez zituela ematen baldintzak, eraduin baten iztun bezala garatzeko. Hau horrela esaten genuen, bueno, ala ere, badaudeia da talde batzuk antolatuak, herri mugimenduan, erabilerari interpelazio zuzena egiten diotenak. Gure referentzia bezala, Euskal Herrian euskaraz adibidez. Eta eraberean egia da ezagutza gora doala, edo badirudi datuek esate dutela ezagutza gora doala. Beste talde batetik, eta gu gazte mugimenduko kide izan da, ikusten genuen zen, bazegoela gazte mugimendu bat oso politikoa, benetan nahi zuela edo nahi duela, bere bizitza beste balore batzuen eta beste klabe batzuen bitartez garatu, eta euskara ez duena hartzen borrokarako tresna bezala, edo hori joan dela apaltzen. Hor guk egin genuen diagnostiko bat, nola normalizazio politikek eraman gaituzten asimilazio egoera batera, zeinetan euskararen aldeko borroka guztiz folklorizatu den, eta badiruden inkluso borroka sozialerako antagoniko izan daiteken. Eta esaten genuen, bueno, guk daukagun lan printzipala, gazteria oso hartu beharrean, da gazte mugimenduan zentratzea, eta gazte mugimenduari erakustea euskarak balio duela borroka esparru bezala aurrera eramateko berak dituen nahi eta desio sozial horiek. Eta orduan hor hasi ginen. Hasi egin genuen euskalduntzegi da bat, apur bat horretara bideratuta zegoela, eta zertaz konturatu ginen, ez genuen gara sujetorik, orduan egin genituen topaketa batzu, sujetori topatzeko eta aurkitu genuen, eta batu ginen egun pertsona. Eta horregatik guk ez dugu nahi talde bat sortu. Nahi duguna da, jada lanean dagoen jente hori jarri euskaratik eta euskaraz lanean. Eta gara ditzala euskaratik eta euskaraz berak aurrera jada eramaten dituen borroka horiek. Orduan topa gaitezenek zer egin behar du? Bermeak eman jendeari jarraitzeko lan horretan. Baina ez ditu direktrizik eman behar, ez du irizpide zuzenik eman behar. Jarri behar duguna da base bat, berme bat, jendeak lan egiteko jada lan egiten duen tokien. Feminismoaren alde, jai batzordean, txosnetan, gazte asanbladetan, prekarizatu den asanbladetan, gazte antolakundetan, ikasle mugimenduan, gazte edozein esparrutan. Jada badaudelako eragileak, euskara batzordeak, bestea egiten duten. Osteguneko mugarri nagusia Bilbo izango da. Goizean meatzaldea igaroko du, eta Baskalondoan Bilboko Zazpikaleetan izango da. Busturi aldera joko du arratzean. Bueno, korrikako lekukoarekin, korrikan parte hartzeko asmotan? Bueno, ni ez behin nire labea bai. Nik asmoa badekot, ne asmoa gaz, joango nintik ezer uraino ezuek aitik. Baina, ba, nire entzun joango, nire labea. Aurreko korriketan ere, parte hartu izan duzu, atero izan zala karriera? Beti egonaz nondi da bizen, da joan. Alabea dekote horatiko. Eta galdakon, euskararen egoera nola ikusten duzu? Ari da aurrera pausoak ematen? Bueno, bagara, astiro, baina, ni danetan joaten noz da. Neskak igual berba sardera, sartzen noz gara, usturre, da esatu ziet, zuek euskaraz behiak ingo zuetan. Bai, danak, bai, eta zer gabizi berba, bai. Ez dakit zuen danak ikasteko danak inbindu euskaraz, ba, einen diozu, euskaraz. Egin barek, inokeste bentzuten, inokestaki, ba, ez ebes, ez duiten, ezar. Ba, bueno, hola, nola nire ditenaz. Bultzetuten,
Zizke, hemen gauza. Na, nire amak ez egon jakin, berba apesar denaz. Aiten egun ezetu, gitzako, eskondute, bosturte baino lehen augeratu zen alarrun, bai amari itxiotzen zen lan egumue. Babitu, zer zupazeduz. Baina, bueno, oin hemen gauz, ala, iopa, gora guta gutarrak. Eman digute petonetara kaldon, eta zeharkatu dugu egon gara Arrankudiagan, Ugaon, Errigorriagan, dugu Basaurin buelta, eta gero etorri Etxebarri, eta gero Galdako, eta unaino etorri gara, eta gero utzi behar dugu berriro petoneta Erletxe zen. Eta nolako izaten da funtzionamendu ez, horrikaren aurretik joaten zarete? Bai, ordu erdi lehena, bueno, gaur gatoz nahiko aurreratuta. Ba, normalen ordu erdi lehena pasatzen gara herrietatik petoak saltzen, eta ordu erdira edo 40 minutura pasatzen da korrika ja, ofiziala. Ba, bueno. Gaurkoan, nolako harrera izaten ari da, jendea ari da, petoak erosten? Ba, bai. Ba, bai, saldu ditugu bat. Aurten peto pilo bat dekoguz, baina saldu duguz pilo bat, bai. Herrietan eta Arrigoneta saldu duguz ganoraz, eta Basaurin be, bai. Hemen Galdakaon gitxize hau, baina, bueno, saldu duguz, bai. Hori gara, bai. Ondo, Ramoni! Venga! Ondo, oi, eske, hemen jarri zait, ba, hola. Ramoni, haiz zure txanda. Etxen, oi, etxen, eske, bakizu, eske, limaku, oi. Limakua jarri altzaizu. Zolako zerbait, bai. Nea, limakua. A ber, nik korrika egiten ez zain jartzen, baina ritmo aldaketekin, bai. Eta, karo, zerdaka korrikat, ritmo aldaketa. Osa, hombre, zatik bat dihoa zuaz batzutan, askar, beste batzutan, hola jendiak, bueno, ze... Ramoni, baina zukin behasuna da, zure erritmora egokitu zure arnasketa, zure oinkadetara, Ramoni, oinkadetara. Ra, a ber, zuzertzea, pronador o supinador? Izat, dora, ni, nadora. Ez dakit, baina, hor, zertik asko, batzutan askartan, beste batzutan mantxo. Karo, Ramoni, oi, lekuko hartzaunan arabera izatea. Ez da berdina, lekuko hartzaunian, zera, ikastolak. Bai. Edo, jubilatuk. No, claro. Atletismo taldiak. Claro. Esta berdina, esta izango, es. Claro, hain pentsatzen hasi da, esta berdina ere hartzen badu EH Bilduk o Partido Popularrak, o sea, Alderdi Popularrak. Esta berdina izango. Hoiek oinkadare desberdina. Desberdina kate. Bai, pronador, bestia supinador. Bai, hauek dor gainea, bai, dora gutxi, bai. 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 Gero badaude ere bai, hor motibatuak, recto jun beharrian. Lekuko hartu eta alde batetik beste aztea, irabiakia egiten. Ja, hola, ja. Oiege erritmoa, mamantxotzeu eta aldatzen. Ja nahiko ridikulo egiten goaz, eta bain bestiak, ikusi jutela, hola, haundik egiten, nahikoa da, kauatzean, zu tontak egiten azteko. Baina badaude, bai. Haizu eta guain, lekukoak inaiziala, oi, nola egitea, oza, lekukoa norka amateu. Zeitea, zosketa bat hola Euskal Herri mailan, Zantzatzen, zer dago, hola, Euskaraldian bezala, izan zentezkara, lekuko prest eta lekuko bizio, gara da, eta... Ba, hoi, ez da hola iten, baina egila da batzuk, ba, lekuko prest diana eta beste batzuk lekuko bizi. Ara? Bai, ze aurreko urtean, hiriburu bateko alkatia egertatu zitzaion, oso prest zehola, baina bizi etzan bibili. Sonatua izan zan, hoi. Bai, bai, hori pasatzen ikusi prestak, bai? Bizi ez? Ai, ene! Euskara dian bezala, txapa eman bardala! Bai, jakiteko, ene! Ene! Tira, bai, ai, eta lekukoa? Karo, zuk bakizu zeintzuk emateuen lekukoa. Zukin bardezuna da kilometroa erosi. Bai. Oire erositea. Eta zetik ez du erosi baleno. Ja. Ja ben jarrita, euskerak ez du ban mereziko. Hola, Ferminek esatun bezala, jungo ginen. Gure erritmora. Gure erritmora. Bai, loizun eze. Baina, hor, zukitezu, kilometroa erosi. Nahi? Eta ge hor dun, zuk hor lekukoa ematezu. Eta batzutan, lekukoa erosteue, ba, elkarte bate, baino gehiok, aldi berian. Kilometroa. Karo, ondo. Eta gero arazuak. Ze hor zeinek emateu lekukoa? Elkarte bakoitzean, hogeita marreko kideko elkartea bada ere, horre ongo da, eh? Claro. Imaginatzen, bilera hoi, eh? Bueno...
Nik aspaldi ez zetela hola eamaten zango batek. Baina, baina berdin zait, berdin zait. Bestiak, nahi berdin zait, Baina, baina, emango nuke. Ez dakit inorrek ez badu nahi, nik hartuko nuke, Bestiak. Nazuko eamate bat zuen nik erai. Baina, baina berdin zait, berdin zait, Baina, baki zuen nola gehan gu, Nola gehan, hola. Nahi berdin zait, baina, uste tokatzen zaidara, eta bestiak. Nahi berdin zait, nahi berdin zait. Ta batek esango. Ba denok, denok, hoi da, hoi da gu oso guria da. Demokrazia bezala, Erregintzako jendia beha, eta ba denok batea emango deu, karo. Baina horre arazuak, zego horrik uste dituzu lekuko bat eusten hor, esku guztik, tiraka, tiraka. Eta oso ondo, porque, zera, egoerakoan merezi, du irrifar bat, eta baina batzetan ikuste. Tak, tak. Hola nola ez dira jarriko limakoakin. Ja, gara, azteutik, azteutik, oidena jasotzen. Enne. Eta... Lekuko hori nondago. Porque entzun darakat, asierako ediziotik, berdina... Oi, inorrek ez daki. Ez daki. Da, ze... Oi, inorrek. Sekreto! Sekreto nazionala! Top sekret! Nune ongoa? Amure izan etxian igual! Amure izan etxian! Nire nahi daka! Bueno, ez, aitak, hombre, aitak. Azierako edizion. Aitare ezauna omen da, ez? Bai, bada, bada. Bueno, tira, baina ez da bakarri lekukoa. Osa, bakizu idatzi bat iteuela. Karo! Oie, inork ez dakin ork egin duen, ez da nondagon, nondagon igual, oi baino, zer jartzen duen? Karo, eta eskerrek idatzia lekukoan barrun dihoan. Karo. Ze, klaro, lekuko hoi euskal herri guztiak hartzeu. Dena, eskuz eskudoa, eta hor, eskerrak hor barrun daun bestela izerdiakin, eta jene guzti eta bakterio guzti horiekin, oi, gehozen gozan irakorri. Ja, plastifikatuta nagoa ez da. Eta egurra porosua eta hor sartuk. Eta ongo da, gero irikitzeu eta iteue hola, como normal. Nik teoria dakat. Zein da? Zuk, oi, lekuko hartu. Bai. Eta horrein daitezke, nola esatea, proba de maternidai, paternidai. ADN! ADN! Eta hor jakingo genuke euskalduna nondi gato zen. Hor informazio guztia da. Karo! Hor, gure esentzia hor lekuko horretak! Karo! Ta jakingo genuke nordan benetakoa eta norraidan txitsitsi. Artu aldezu noiz bat zure bizitza lekukoa, Artu aldezu. Hor! Ez, bai, bai, ez! Hor jarriko luke norden euskalduna eta norrez. Hombre, hombre, benetazkoa. Eta gara, hoi gila da, ba, bakterioa eta hoi, ba. Oide. Bizet igual, nontzia men garbitzea ondo etorreko zala, Ba, ala ere, bakigu, hor dauden bakterio guztik euskalduna dira. Hoi bai, guriak. Jokungo geha, baina euskaldunak izango geha. Ojo ez, hoi ingo geha Andaluzina, hemen, ez da hola gaxotzen, hemen, nola, ez da aki. Hemen, baina hoi ego aldean. Ego aldean, bai. Iparraldean? Isa, guria. Eta, bai, eta atxe mutua. Euskaldunak hola dite du, nik uste. Hombre, eta bakteria euskaldunak, pues holako. Aizun! Bai? Baina, honea zertatorregea, berotzea ez? Venga, ala. Estela, geho, bai, gu oso euskalduna, baina geho, korrika ez dugu ingo. Venga, venga, gora. Venga, gora, Ramoni! Venga, gora. Jo nola komazun lekuko batzuk. Makila ez ez zu, baina... Ibintzeko, oain, lekuko batzu eta korrika, venga. Zazpigarren eguna Bizkaian egin du beraz, 21. Korrikak bihar ere Bizkaian izango da eta gogoratu bihar itzordu nagusia Bilbon izango duela Korrikak. Goizean sartu eta arratsaldera arte auzo ibiliko da lasterketa. Ikus ditzagun gaur egunak emandako irudirik onenak Oihana Bartra Arenasen bertsoz lagunduta. Bihar arte. Arri Gorriaga eta Basauri
Etxe barrik pasalarra betzuri. Derio zondik aleioa laukiz, urduliz plentzia sopela gorliz, atzean utzi, Portugalete eta Santurtzi. Aurrera goaz ta ez da gutxi. Aurrera goaz, baina norantza, nondik abiatzen gara arantza. Ibilbide eta helmuga argi, mapan bueltaka, buelta mapari, gaurko egunean, ta bihar jarriko dugunean, mendebaldea erdigunean. Ta zer geratzen da azkenean, furgon eta aurrera joaten denean. Petorik ez daukaten petoak, ikasle karrera luzekoak, izerdi pila, desgastatutako zapatila, kompromiso bat lekuko bila.